Euskarazko komunikabideak elkarlanean, berrituta, mugimenduan. Euskarazko komunikabideak sortu eta sustatzeko xedearekin, sortu genuen orain dela 7 urte Euskarazko komunikazio taldean. Urrats sendoak egin ditugu urte hauetan guztietan, eta orain, pauso gehiago emango ditugu, eman pauso gurekin. Berria taldeak produktu berritu eta osatuagoa eskainiko dizu azaroaren 5 aurrera. Informazio nazionala eta lokalan, papera eta zarean, egoera berrietara egokitutako eskaintza. Berrian, kalitatezko informazioa, garai berriak hobeto ulertzeko. Gure erronka nagusia informazio batea da. Informazioa eitea, informazio eskaintzea, informazio lantzea eta zuei eskaintzea. Erronka nagusioetako berri bat izateke informazio hortan zuek ere iturri izatea, gure informazio iturri izatea. Berria ere zuena izatea, berrian hitza zuena izatea. Eta epe laburrean daukagun erronka da, atako ditugula bost astekari probintzial edo herrialdetakok, bat Bizkaian, beste Gipuzkoan, Araban, Nafarroan eta iparraldean. Interneteko edizio jarraituare berritu ingo dugu, osatu ingo dugu, elementu gehiago izango ditu, agenda nazional handi bat izango du, ez gure zailegon ekitaldia sartzeko, zuek ere aukera izango zuen, zuen ekitaldik ere sartzeko, zuen hitzaldi, zuen kantaldi, zuen berso jaialdi, zuen antzerkia, zuen ikastaroak, zuen bekak. Eta saiatuko gara denon artean agenda nazional handi bat egiten. Eta horrelako elementu asko izango ditu, internet hobetuko da, interneten ari gara aldaketa txiki batzuk egiten, gero etorriko dira aldaketa handiago batzuk, ari gara etengabe aurreratzen eta zuei ahalik eta produktorik egokiena eskaintzen. Berrian, zurea da hitza. Azaroaren 5 aurrera, berriak eta hitzak ibilbide bateratua abiatuko duten. Astegunetan, batera banatuko dira, hitza dagoen eskualdeetan. Tolosaldea eta Leitzaldean, Goierri, Urola Kosta, Donostian, Oarso Bidasoa, Lea Artibai, Mutriku eta Bustubialdea. Erronkan nagusiak izango dira herritarrengandik, irakurlearengandik gertu egoten jarraitzea, interes hori sortzea, herri informazioan inguruan, harpidedunak erakartzea, eta proiektua gehiago zabaltzea aukera hori izango da, ze hemendik aurrera berriaren harpidedunek ere jasoko dute eskualde horretako hitza, kioskoko erosleek ere bai, eta Gipuzkoako, Bizkaiako, Arabako, Nafarroak eta Ipar Euskal Herriko herrialdeetako hitzen bitartez ere harpidedun gehiago horretara iristea izango da beste erronka. Hitzak ibilbide luzea egin du herriko informazioa lantzen. 7 urte hauetan 10 eskualdetara zabaldu dira, eta milaka herritarrengana iritsi dira. Tokian hitzak sortzen joan dira, eta ohitu da milaka herritar egunero euskaraz irakurtzea. Zentzu hortan aitzindaria, aurretik herrialdizkariek eta induten bide mankor bati helduta noski, horiek, astu gabe. Balio izan dute, komentatu bezala, igual ohiturarik etzaukan jendea hasi da egunerokotasunean euskaraz irakurtzen, batez ere erakartzeko gaitasuna izan dulako hitzak tokian tokiko bertako informazioa, gertuko informazioa landu dulako. Hitzak berriarekin batera, urrats berri bat emango du azaroaren 5 aurrera. Ostiraletan herrialdeko hitza argitaratuko da. Informazio lokaletik herrialdeko informazioa egingo du jauzi. 5 izango dira astekari berriak, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako, Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako hitzak. Berriak informazio nazionala jorratzen zuen euskaraz orain arte, gero badaude hitzak leku batzutan informazio lokalagoa jorratzen dutenak, astekariak ere badaude zenbait lekutan herriko kulture elkartei eta lotutakoak eta horiek ere euskarazko behaien eskualdeko informazioa jorratzen dutenak, baina egia da probintzia edo lurralde edo herrialde mailako euskarazko informazioan badagoela hutsune bat, ez? Orduan, Bizkai, Gipuzku, Araba, Nafarroa eta Ipar Euskal Herriko gehigarri astekari hauek, lurralde eremu horietan bai baten eta bai bestean galduta gelditzen diren informazio horiek hartu eta berreskuratuko ditu. Orain arte nun kokatu ezian dauden albiste batzuk euskeraz gainera informazioa izateko zailtasunak edo gabeziak zauden horiek hauek beti nahi ditugu edo betetzera dator. Herrialdeko hitzak ostiraletan banatuko dira. Berri egunkariarekin eta eskualdetako hitzarekin zabalduko da batez ere.
herrialdeko informazioa, gizarte gaiak, agenda, landuko dira. Aktualidadeari lotutako astekariak izango dira. Astero, ostiralero aterako direnez, aste hortan, edo, data horren inguruan, lurralde hortan, aktualidadean dauden gaiak, pilpilan dauden gaiak, zer esan ematen duten gaiak, jorratuko dira, albisteak, erreportaiak, baina beti ere aktualidadeari lotuta. Horrekin batea garrantzia handia izango du, asteburuak, aisialdiak, ostiraletan ateako da, eta nahi dugu baita ere, asteburura begira eta hurrengo alea iritsi bitartean, aisialdian, agendan, daude egongo diren ekitaldiei berri ematea, ez? Asteburura begira ere eskaintza zabala ematea. Beraz, bi kontuien arteko zera bat izango da aktualidadea eta gero baita ere agenda eta aisialdiak ere tarte handia izango du. Berria taldeak prentzaren alorrean eman ditu orain arte urrats nagusiak. Zareko informazioan ere egin ditu pausu garrantzitsuak. Hala nola berria eta hitzaren zareko edizioak. Internet eta teknologia berriek ohitura aldaketak eragin dituzte, eta ondorioz, prentzaren krisia hitz egiten da. Orokorrean komunikabideok daukagu krisia, ez da bakarrik paperean arazoa. Paperean gehiago zentratzen ari da, paperean orain arte negozio eredu batean delako. Eta horren da, guk daukagu informazioa, zuek daukazuet dirua ematen badidazu, informazio emango izut. Hori aldatzen ari da teknologia berrengatik. Azken urteetan eta batez ere gazteen artean, paperetik interneterako eboluzioa ematen ari da. Horren lekuko da adibidez, berria.info webgunearen bilakaera. Egia esateko eskerronekoa izaten ari da azken aldian gure lana eskerronekoa, hain justu erabiltzaileen kopurua haziz doalako etengabe. Uda ostea hasi genuen eguneko batez beste 17.518 bisitaren bueltan. Eta irailean aurreneko aldiz hilabeteko 500.000 bisitako langa gainditu genuen. Eta gainera egia da azpimarratzekoa da gure ustez, gauza zertxo baite bereziak egiten ditugunean eta erabiltzaileen erantzuna ere halakoa izaten dela, ez? Teknologia berriek, digitalizazioak, etengabeko aldaketa ekarri duten, garai berrietara egokitu beharra. Aukera berriak ere ekarri dituzten, bai ikuspegi ekonomikotik eta baita ere informazioa lantzeko orduan. Gaur egun teknologi berriak merkeago dira, digitalizazioak merketu indu. Produktua, digitalizazioak mesede indigu pobrei, diru gutxi daukagu noi, gurea bezala hizkuntz minorizatuan gabiltzan noi, eta inberduguna da ernegon, izan harrera hona auki aldaketa horien aurrean, eta auki jarrera bat baldatzeko aldaketekin batera joateko ez, eta aldaketa horiek gurera kartzeko. Egia da, gure azken aldiko ibilbidean ikusentzunezkoek garrantzia handia hartu dutela, ez? Berria.inforen barruan, esango nuke Berria telebista postu bat izan dela eta jada ibilbide bat egin duen eremua dela, ezta. Aurrera begira ere hor jarraitu nahiko genuke, Berria telebistaren eskaintza horretan sakontzen, batetik orain arte, bi bide jorratu ditugu orain arte, eta bi bide horiei erreparatu ze aurrera begira, ez. Batetik eguneko informazioari lotutako bideo erreportai txikiak eginez, alik eta lasterren eta alik eta ugarien izan daitezen egingo dugu alegina, eta bestetik gogoetarako edo patxadarako parada handiagoa ematen duten saioen bidetik, ezta. Esan ala da ziurrenik bideo horretan jorratu dugun saiorik garrantzitsuena. Paperak dena den, oraindik badu bizitza. Jende asko baita prentzaren irakurle. Prentza da gaineran komunikazio enpresen diru iturria. Bien arteko osagarritasuna da erronka. Zer eskaintzen du papereko egunkariak internetek eskaintzen ez duenik? Gaur egun zaila dago, zailago, paperean dago guzti interneten dago, eta paperean irakurriteke, interneten irakurriteke, edo edizio jarraituan, edo ez dela PDF batean, edo beste edozen euskarri batean. Orduan nik uste dut hori gaur egun dikotomi hori pixkate bi baten dira, elkarren osagarri dira, nik uste dut gaur egun itzen beharren zerban batean ez daun bestean, batean dauna bestean daulako, inbergen nuke zertan diren osagarri biak ez. Papera daukana da, patxaraz irakurtzeko gusto hori, papera ukitzearen gusto hori, baina gehiago itzen beharko nuke osagarritasunaz.
Internetek aukera unitz ematen ditu. Komunitate ugari sortu dira bertan, topagune eta eztabaidagune berriak. Berria taldeak berriketan.info jarri du martxan azaroaren 5 aurrera, informazioan oinarritutako sare sozialak. Helburu azkenen da, gaur egun euskerazko informazioen mundun dabilen jendea gure ekarri eta modu hortan irakurleek euskerazko informazioa eskatzen duten pertsona horiek pixkator erreferentzia bat edo bilgune bat izatea komunikabide guztien ingurukoa. Kontuan hartu behar da, internetek informatzeko aukerak milaka biderkatu ditula eta gerta daiteke fenomeno hortan pixkat euskerazko informazioa eta komunikabide batzu pixkat difuminatzea edo galtzea. Honekin lortu duguna da pixkat komunikabide guztia dintzako bilgune bat sortzea eta modu hortan erreferente bat bilakatzea. Azkenen sare sozial honetan ikusali izango ditugu bai berriako titularrak eta bai hitzetako, alegia informazio lokaletako titularrak. Horrekin batea, kaztari gehiore sartuko die eta modu hortan sare sozial honetan bilduko da euskerazko informazio pila bat. Eta hainbeste informazio biltzen da momentutik referente bat bilakatuko dela, ala uste dugu, eta batez bere izaera hoiz izango dela, ez referentzi bat. Gero hortik, joan izango duzu, hainbat komunikabideetan, beste informazio batzuta, pixkat, abia puntu izango da, eta gaina, asmoa hori da, hain zuzen, pixkat referentzi hori sortzeko beharra ere ikusten gendulako. Berriketan.infon parte hartzea sustatuko da. Berria eta hitzatako kazetariak, beste edabidetan lanean diharduten euskarazko kazetari eta langileak, herritarrak. Sarearen beste baliabidetako bat da, kazetarien maile eta herritar hartzaileen arteko banaketa hori edo nolabait lausotzea, eta erabiltzaileekin benetan harremanetan eta haiekin elkartrukean, elkarrizketan egindako informazioa gauzatzea litzateke beste erronketako bat. Kazetaritzan etorkizune oso lotuta dago eta hala emardo gaina ez. Irakurleen interesei lotuta dago eta pixkat kazetaritzak izan ditun zorretako bat beti izan da nola jaso edo kezketako bat nola jaso irakurleen kezkak, motivazio, zalantzak, galderak eta sare sozial honen bidez lortuko duguna da pixkat kazetari eta irakurlea modu zuzen baten elkarrekin harremanetan egotea. Leno, garai baten papelen idazten zan eta irakurleen iritzik ez ziren kazetarin gana iristen. Zan bide bakarreko komunikabide bat. Gaur egun ordea internet esker korreo elektronikotik lortu zana, gero blogekin lortu dana, eta guain azkeneko pausua ni uste sare soziala udala. Harreman hoi eta feedback hoi bilatuko da kazetari eta irakurleen arten. Berria taldeak urrats sendoak egin ditu azken 7 urte hauetan. Azaroaren 5ean pausu berri bat emateragoaz, eman urrats hori gurekin. Ari gara etengabe aurreratzen eta zuei ahalik eta produktorik egokiena eskaintzen. Berrian,